Aurreko bideoan ikusi dugu hari batek sortzen duen eremua. Orain, hari horrekin egiten badugu espira bat ikusiko dugu, espira horrek sortzen duen eremua espazioan. Eta gero, espirarekin jolastuz, solenoide bat eta toroide bat egingo dugu. Kable bakar batek, korronte hari batek egiten duen eremua buruan edukita, espira bat egiten badugu, ikusten dugu espazioaren edozein puntuan, sortzen den eremua konplexu izan daitekeela. Aurten bakarrik ikusiko dugu espiraren zentroan sortzen den eremua. Horretarako buruan eduki korronte mendik datorrela eta mendik doakigula. Aruntza baldin badoa intentsitatea eskuineko eskuaren erregela erabilita, eremua kanporantza aterako zaigu, edo matematika erabilita, aruntza baldin bada korrontearen noranzkoa eta posizio vektore unitarioa zentrorako bere perpendikularra baldin bada, planotik elkartxut ateratzen den vektore bat edukiko dugu. Orduan, espiraren zentroan, eremu magnetikoa izango da halakoa. Nola kalkulatzen da? Hor matematika pizkat egin behar da, aurten ez da beharrezkoa jakitea hori nola dan, eta espiraren zentroan sortzen da eremua, bada ingurunearen araberakoa, espira horrek daraman intentsitatearen araberakoa, eta espiraren erradioaren araberakoa. Logiko, no? Distantzia, mugimenduan dauden kargak eta ingurunea. Orain arte, ikusi dugu, dana horren araberakoa dela. Eta, noruntza ateratzen den eremua jakiteko izan daiteke hau ikasi edo eskuineko eskuaren erregela erabili. Intentsitatea erlojuaren kontra baldin badoa, B kanpora doa, erlojuek horrela egiten dute, bai? Orduan gure korronte aruntza badoa, aruntza baldin badoa, ateratzen zaigu, eta kontrakoa baldin bada sartuko da. Hortaz, espira batek sortzen duen eremu magnetikoa, hau izango da, eta bere norabidea eta noranzkoa horrela atera.